Mirariaren bila. Lau bat urteko neskatxo bat elgorria jota estarriko minez. Sukaldeko argiak itsugarria zaizkio. Etxekoek sutondoan ipini dute ohetxoa. Zehazka handi bat urdin turkezaz pintatua, bildotz baten kalkomania duena, umea berotan egon dadin, baina baita ere ez dadin ahaztuta sentitu bere gelan. Etxea zaharra da eta zirrikitu askotatik sartzen da neguko hotza. Neska txikiak ipuin bat dauka eskuetan. Irudiek kontsolazio pitin bat ematen diote, baina oraindik ez dakienez irakurtzen, bat edo baten eske ari da istorioa esplika diezaion. Marrazkietan ume kantariak ageri dira. Mendi elurtuak, mutiko bat amildegi batean laprast egiten, eta bat batean odeien artetik azaldu eta besoetan jasotzen duen aingeru bat. Ekintza miragarri bat kontatzen da ipuinean, adierazten duena zeruak saritu egiten duela ontasuna. Memoriak iruzurra egiten ez badit, horixe da irakurketari lotutako nire lehen oroitzapena. Eta xarabe gustua dauka, gozo mingotsa. Ale sobatu hori trastelekuan topatu nuen beste ipuin batzuekin batera urte asko pasata. Ipuinak, paralelismoa eginda, literaturaren funtsa erakutsi zidan. Alegia, literatura zera dela, mirariak posible diren unibertso bat. Dugun adina dugula, eta sukarrak eragindako egarria arintzea bezain premiazkoa dugula, fabulazio gozea asetzea. Irakurtzen dudanean, mirari horren bila ibiltzen naiz. Batzuetan topatzen dut, eta beste batzuetan ez. Hitz ondo erabiliek gauzatzen duten gozamenaren, ezagutzaren eta soseguaren miraria. Mirari horrek, gero, akuilatu egiten nau, neuk ere idazteko. Idazle plantak egiten ere txikitan hasi nintzen, boligrafoa erabiltzen ikasi nuenetik. Aurreneko lerroak taxutu nituenetik ohartu nintzen, idazteak potentzia txundigarri bat zeukala eguneroko bizimodua intentsitatez hornitzeko. Idaztea sakonago bizitzeko modu bat zen. Nire kuadernoak kontsultategiak ziren nire kezkentzat, gotorlekuak nire aulezientzat, jauregiak nire ametsentzat edota parkeak nire malenkoniarentzat. Denboraren poderioz eta ofizio hartuala, zubiak eraikitzea ere bihurtu da idaztea. Nire ni intimo batzuetan kaotikoaren eta mundura egokitu beharreko nire ni sozialaren artean. Niretzat idaztea izatea da, idaztea eustea da, idaztea eraldatzea da, neure burua garatzea, eraikitzea eta deseraikitzea, gehitzea da eta berritzea. Baina beste ezeren gainetik, idaztea da besteari eskaintzea espazio bat non ongietorri amultzua egin, berak nahi duenera arte. Sukaldean idazten dut makarroiak egozi bitxartian. Tabernetako mahaietan, infusio bat edo ardokopa bat lagun. Hondartzan, aeroportuetan eta trenetan. Kotxean, eskola batean saioa egiteko zain nagoela. Ospitaleetan ere idatzi dut. Hoteletan eta lagunen etxean. Eta gelaz-gela ere ibiltzen naiz neure etxean nomada baten gizan, aurkitu nahi dudan hori harrapatzeko ahaleginean. Geroago, zurea eta nirea izatea nahi nukeen mirariaren bila.